gure festak normaltasun oso ospateko asmoarekin. Aiba. Ze pasatzea. Patxi, segi. Patxi, lasai, segi. A ver, ja hor... Ari, iso pixkat. A ver, baina... Guk hemen... Ezin dugu jarraitu? Barkatu, iso pixkat. A ver, mesedez. Guk aldar... A ver. Ze pasatzea? Baina... Zertzaltzate. Aldarrikapen batzuk dazkagu, guapita dekara, entzun. Ze pasatzea? Zeintzate zuek? Baina... Bida. Zertzaltzate. Iso pixka bat. Hospital publiko bat nahi deu, ja, seitun, etxeak inbaino, hospital publiko bat, zuze alkate, Vale. Bueno, que lo sepáis, seitun, jaino, ja, beste gauza bat, beste aldarrikapen bat daugaguna, zumardi txikia azte, ia izaten jarraitzea nahi deu, hoi jarraitu behar deu. Beste gauza bat, pensionista guztintzat, 1.070 euros. A ver, itxon. Hombre. Gauza bat, ze pentsatzezu, hemen adar batzukin etorrita nahizun guztia emango izaula? Ez. Chicos. Alde mendik. Al ataque. Guazen gora. Al ataque. Guazen gora. Barrura denak, barrura. Sartu barrura denak, mesedez. Bunkerra, etorri, gordebe. Badatoztela. A ver, bai. Bai. A ver, tokia hemen utzi. Hombre, ze pasatzea hemen. Tokia behar deuta. A ver, todos los que estén de negro, campoa, Sustatu intzate pikat ez da? Beldurtu intzate? Ba, lasai, Zuek lasai. Atu arnasa. Nerekin mesedez. Atu anasa. Ez dakizue, ez dezu ulertzutzen, ala? Atu anasa eta utzi txupitua. Bueno, aldarrikapenak lortu ditugu, ia gehientzunak firmatuta dauzkagu, bai? Bai, lasai. Nahizun guztia firmatuko dugu, baino... Guain bai, ez da? Eta hor udaletxean dauzkazuen otarraiak eta hoi ze? Hoi alda amaiketakoa, hemen itxezuen amaiketakoa. Gu txoixoa jaten, herria txoixoa jaten, daok otarraia jaten. Ze kristo da gordea. Bueno, entzun. Guapita etorrenea pixkat. Utziko dizugu pixkat.
Zuek egiten dezuen eguneroko gauzak, eta, bueno, hemen, ostegunen gizenen zeitezu guain momentu enten. Berez, txupinazoa bota beharra dakagu. Ez Txupin- da? Inauteri nasiera Etorri hona bizkat eta esplikatu jazu zertaz joan hau, a ver. Hoy zer dia, los de la E Street Band. Bai. Zuek, ¿me entendéis? ¿Podéis tocar algo de Ozuna? Ez? Urte etortzen di hauek? Bai, betikoak. Eta hauek? Hauek bai. Manifara? Manifara ez. Baina zeitezu hemen, a ver, esplikatu jazu pixkat. Oantxe bertan txupinazoa bota beharra dakau, inauteriri hasiera emateko. Uste mai guzu behintzat. Nik uste, usteko modua bintzat, bai ez? Zuek sesatezue, bainoz. Bai? Bai, hombre, dana bai ez esan behar da. Ba, ni besterik gabe, Antxon aurkeztuko nuke. Osondo. Zesan diazu Antxon izango ala, guaingo alkatea. Alkatea ez, gaurko kabialeiko itxuna, baina zuk alkatea esate mazu, alkatea jarriko dugu, Nik esatet, Antxon gaurko bea dala alkatea, eta 5 urtetako ere bai. 8, ze 8 urtetako Antxon. Vale. Antxon, mesedez. A ber, atera mesedez. A ber, orain, gure sozietateak izendatu duen kabialai kutxuna Antxon Elosegi, izango da txupinazoa botako duena. Eta karrasi pare bat egingo ditu, eta guk lagunduko diogu erantzuten. Bale? A ver, itxoin. Antxon, dana zurea. Sí, ya. Ya.